Ukaezina da sare sozialak oso garrantzitsuak direla gaur egungo harremanetan. Eta askotan gazte jendea hitz egiten bada ere, ez dagokigu guri bakarrik. Jende gehien bizi baita pantaila bati begira, eta pantaila horren atzean maiz sare sozialak daude. Zenolako eragina dute sare sozialek gure harremanetan? Ze puntutaraino baldintzatzen dute gure bizitza? Adikzio bat dakagu ala bizi gaitezke haiek gabe. Erabiliko ez bagenitu zertan emango genuke denbora. Eta batez ere, berdin eragiten aldio pertsona cis-hetero bati edo pertsona queer bati? Zenolako harremana dakate queer pertsonek oro har internetarekin eta sare sozialekin? Galdera horiek guztiak buruan dabilzkit azken hontan, eta kontatzea eta bizitzea ez denez gauza bera, erabaki dut 21 egunez TikTok gabe biziko naizela. Bueno, imaginatzen denok ezagutzen zuela 21 egun programa hura. Eta hori aitzakia hartuta, erabaki dut 21 egunez biziko naizela TikTok aplikazioa gabe. Esango zue, TikTok aplikazio bat ez da 21 egun mugikorrik gabe edo 21 egun sare sozialek gabe, eta ados, arrazoi, baina gehien erabiltzen duten aplikazioa da. Esango dizuet, lotxa ematen baitere, estatistikak behiratu dituala eta bataz beste 6 ordu ematen dituala mobilaren pantailari begira. Esango nuke batipat gauean erabiltzen dutela ez, oean botata, lokartu baino lehen TikTok ikusten. Eta esango dizuet baita ere, estatistika horietan, 2 edo 3 ordu TikTok direla. Izan ere, egunean zehar lanean dago eta ez dut asko baliatzen telefono mugikorra, baina, gauetan hor, denbora galdu egiten dut. Oso nekatuta nago azken aldian, behar bada TikTok erabiliko ez panu, lo gehiago ingo nuke eta egunean zehar indar gehiago izango nuke beste gauza batzuentako, ez dakit. Ikusiko dugu. 3 aste hauetan partekatuko ditut zuekin buruan dauzkadan hausnarketa batzuk, eta bide batez, nik ja Twitter ez dut erabiltzen eta TikTok kenduzkero, egia esan, ez dakit nola enteratuko nahi zen munduan gertatzen danaz. Baitugu berriak, baina ez da gauza bera. Eta bide batez, internetetik nahiko sentituko naiz. Interneteko izkera, interneteko modak. Ez dakit nire pertsonalitatean zati handi bat dia. Eta, ikusiko dugu zer moduz doa zen 3 aste hauek. Kaixo, egunon, urriak 21 egun ditu eta ikusi ez duen bezala 12etan puntu-puntuan, 12 ezabatu nuen TikTok aplikazioa eta listo. Nabaritu duten gauza bakarra izan da, atzo oheratu nintzanean mobil hartu nula eta esan nula, ez. Eta erabakien un beste aplikazio batekin ez ordeztea eta utzi talotara jun. Eta gaur goizean ere gozaldu bitartean, komunian tabar, TikToken falta sentitu dut. Ere esango dizuet, normalen baino ordu erdi beranduago esnatu naiz, eta hemen nago bideo bat grabatzen, ze 5 minutu sobratu zaizkit. Orduan, ez dakit denbora gehiagi galtzen ote nuen. Ikusiko dugu. TikTokik gabeko 3. eguna da, urriak 23, eta goizegi bada ere ondorioak ateratzeko, hasiko naiz partekatzen hainbat hausnarketa. Kasu honetan, queer pertsonen eta sare sozialen arteko harremanari buruzkoa. Beti ere nire esperientziatik hitz egingo dut. Jakinda noski queer pertsona askok, batez ere nire belaunaldiko queer pertsona askok, bizitutako egoera bat dela, eta queer pertsonei ez ezik bestelako pertsonei ere aplikadakiekela. Sentsazioa daukat, sare sozialei buruz hitz egiten dugunean, bastakit, haiekiko mendekotasunari buruz, ohiturei buruz, erabilerari buruz. Buruan daukagun ideala edo buruan daukagun egoera nahiko normatiboa dela, ez? Ez dugula kontuan hartzen pertsona batek izan dezakeen testuingurua, izan dezakeen historia, izan dezakeen motxila edo deitu nahi dezuen moduan, ez? Eta horretarako nire kasua jarriko dut, ez? Imaginatuko dugu Jokin nerabea eta hor daukagu pertsona queerra, pertsona neurodivergentea, pertsona potoloa, eta pertsona horrek
arazo handiak ditu sozializatzeko, arazo handiak ditu harremanak sortzeko. Orduan, pertsona horrek deskubritzen du interneta, deskubritzen ditu sare sozialak, eta hor ikusten du aukera bat, bera den bezalakoa izateko. Hor ikusten du abagune bat, jendea ezagutzeko eta inguruan sortu ez dituen harremanak sortzeko. Hori horrela, nerabezaro gehiena sare sozialetan pasa nuen. Nire harreman estuenak sare sozialen bidez sortu nituen. Nire lagun hoberena Murtziakoa zan. Armairutik atera nintzen Madrilgo neska batekin. Eta orain arte ere nire lagun minenak ez dira Euskal Herrikoak eta sare sozialen bidez ezagutu ditut. Gurpilzoro batean murgildu nintzen, ezpain nintzen gai harremanak sortzeko nire inguruan, eta beraz sare sozialetara jo nuen, baina gero horren ondorioz hainbeste urte egon nintzen sare sozialetan harremanak sortzen, non enekien harreman naturalak sortzen mundu berriro kakotxa gehiagokin erreal horretan. Beraz nik nituen garatu trebetasun sozial asko. Sare sozialetan oso, bestelako hizkuntza bat, bestelako komunikazio sistema bat erabiltzen delako, ez? Eta orduan, 22 urterekin, edo ez dakitzen bat urterekin, derrepente nire lagun taldea desegin zen, ez da inoiz izan kuadrilla oso egonkorra, oso estua, baina bintzat banuen norekin egon, ez? Eta lagun talde hori desegin zen, eta momentu horretan pertsona horrek, 22 urteko jokinek, ez zituen tresnak, bestelako harremanak sortzeko. Eta sare sozialak besterik nituen. Gogoratzen dut urte batzuk, bereziki uda batzuk oso beltzak izan zirela, oso gogorrak izan zirela niretzat, bakarrik negoelako. Eta orduan, sare sozialak besterik ez nituen. Horrelako egoera baten aurrean, askotan leporatuko diogu pertsona horri, denbora gehiegi ematea pantaila baten aurrean. Esango diogu ateratzeko, pantaila hortik kanpo ere bizitza dagoela, baina uste dut gehienetan ez dugula kontuan hartzen, pertsona horrentzat sozializatzeko eremu naturala sare sozialak izan direla. Eta pertsona horrek agian ez ditula tresnak, agian ez dakila beste era batean harremanak sortzen. Eta askotan gure jokabidea ez da bidezkoa. Ez da bidezkoa pertsona horren historiarekin. Uste dut arauan enkajatzen ez duten pertsona askok, nolabait ulertuko dutela azaldu dudan hori, ez? Batzuetan sare sozialak izan direla guretzako babesgune bat, gure inguruan, gure auzoetan, gure eskolan, gure familian, gure lagun taldean ez dugulako izan babesgunerik. Eta uste dut garrantzitsua dela esatea ez dela hain erresa. Askotan hitz egiten dugunean mendekotasunei buruz edo gehiegizko erabilerari buruz. Ez dugula kontuan hartzen pertsona askorentzat, eta kasu honetan pertsona queer askorentzat, sare sozialak izan daitezkela haien eremu libre bakarra edo inkluso haien eremu bakarra. Eta, gutxi hitz egiten da, orduan, behintzat mahai gaineratu nahi nuen, nahiz eta asko sakondu ez. Larunbata, hilen eguna, oroitz. Nik pentsatzen nun hilen eguna atzazela, baina, Azaroak badaramatzat 2 astetxo TikTok gabe, eta, ondorio batzuk baditut, baina ez ditut orain kontatuko. Orain jarraituko dut, aurreko klipan hitz egindekoari buruz hitz egiten. Izan ere, aipatu dizuet zergatik uste dudan queer pertsona askok garatu dugula gure bizitza sare sozialetan, eta orain kulturari buruz hitz egin nahi dizuet. Eta noski, nunbait bizi baldin bagara, nunbait sortzen baditugu gure harremanak, hortxe garatuko da kultura. Izan ere uste dut queer kultura eta interneteko kultura, nahiz eta gauza bera ez izan oso erlazionaturik daudela. Hau nabaritzen dut batipat erdaraz. Ezain beste euskaraz, zergatik, Euskal Herrian, euskaraz, ez dugulako gure espazio izan, ez kalean, ez sareetan ere ez. Eta, Euskal Herria azken finean herri txikia da, eta mundua oso handia da. Eta queer pertsonak aurkitzeko aukera izugarriak ditugu ingelesez eritzen bagara, edo espainolez edo frantsesez. Eta gainera uste dut, hau, internetetik haratago ere eraman daiteke. Izan ere, pertsona queer askok, batez ere landa eremuko pertsona queer askok, aipatu izan dute hainbatetan, sexilioaren ideia, ez? Jende askok ihes egin du haren, herritik, herri txikitik, hiri handietara joateko, izan Madril, izan Paris. Eta Euskal Herrian hori asko gertatu izan da, ez dakit jendartea bera tradizionala zelako, ez dut uste.
bueno, akaso herrietan bai, nienaz herri txiki batekoa. Baina, bueno, baita ere gu bezalako jende gehiago ezagutzeko aukera delako, ez? Eta interneten antzeko zerbait gertatzen da, ez? Ni sareetan pertsona LGBT-ekin erdaraz aritzen nintzen bereziki euskaraz aritzen, ez? Ez bainituen ezagutzen Euskal Herriko queer pertsonak, nire referente guztiak kanpokoak ziren. Eta ez erreferente bakarrik, pertsona ezagunak, baizik eta erreferente kultural guztiak ere bai, ez? Eta esango nuke gaur egun oraindik ere queer pertsonok baitugula erreferenteak Espainian, Frantzian edo Estatu Batuetan, baina gutxi Euskal Herrian. Horrek ez du esan nahi Euskal Herrian ez danik ez zer egin, edo Euskal Herrian, ez dagoela queer kulturarik, eta uste dut gero eta presenteago dagoela queer borroka, eta gero eta gehiago sortzen ari garela gure espazioak eta gure kultura propioa, eta hortaz Euskal queer kultura. Baina oraindik ere erreferente ugari atzerrikoak dira. Momentu batean nik banekin gehiago atzerriko LGBT historiari buruz, Euskal Herriko LGBT historiari buruz, nik banekin gehiago Espainiako historiari buruz edo Estatu Batuetako historiari buruz, gure historiari buruz baino. Eta hori errealitate bat da eta zorionez aldatzen ari gara. Baina kulturari bueltatuta uste dut ingelesez oso nabaria dela, ez? Interneten erabiltzen den slang asko, interneten modan jartzen diren esamolde asko edo meme asko queer kulturatik dato zela, eta azken finean queer kultura eta LGBT azken finean queer kultura eta interneteko kultura nolabait dira kultura disidentea, ze gizarte honetan internet ere ez da aintzat hartzen gehienetan, eta azkenean bate egiten dute, ez? Ez dakit. Honi buruz gehiago pentsatu beharko nuke, baina bai, esango nuke lotura handia dutela, eta beraz, logikoa dela, zentzu horretan, LGBT pertsonak ere internet okupatzea, uste dut. Azkenean aurreko klipean esan nunez. Internetek ematen digu aukera bat, gu bezalako jende gehiago ezagutzeko, eta hor, harremanak sortzean sortuko da, ez? Harremantzeko forma berezia sortuko da kultura hori. Eta kaleetan ordea ez dugu espazio hori. Gauza bera gertatzen da gazteekin, ez? Gazte askok ez dutelako espazio propiorik kaleetan, baizik eta sare sozialetan edo interneten izan dezaketelako haientzako propio, haientzako bakarrik den espazio bat, ez? Uste dut belaunaldi guztiek bilatzen dutela nolabait beste belaunaldietatik separatzea, aldentzea, eta kasu horretan internet ere tresna interesgarria dela uste dut. Ez ditut gauzak oso argi, orduan dia ideiak eta zuek hausnartu, zuek pentsatu eta iruzkinetan jarri. Eta atorren astean itzuliko naiz, propioia TikToki buruz hitz egiteko, nola iritsi nintzen TikTokea, eta ez dizuet espoliarrekingo. 1 week later. Kaixo, azaroaren 8 da eta agindu bezala kontatuko dizuet nola iritsi nintzen TikToka. Eta esango nuke erantzuna nostalgia dela, eta nostalgia da hain zuzen ere gaur askotan erabiliko dudan hitz bat, uste baitut, zerikusi handia duela interneteko kulturarekin. Eta zergatik diot nostalgia? Nik batxiergoan, unibertsitateko lehenengo kurtsoan edo, hor inguruan, bain zeritzon aplikazio bat erabiltzen nuen. Ez pauzu ezagutzen, bain bideo motzen aplikazio bat da, TikToken modukoa, baina benetako bideo motzak ziren, esango nuke asko jota 10 segunduko bideoak zirela. Eta interneteko kulturan izugarrizko garrantzia hartu zuen. Are gehiago, gaur egun erreferentzia ugari egiten dizkiogu viral egindako bain askori, eta esan, uste dut nire belaunaldikook oroimen ona dugula bainen inguruan. Bain aplikazioak batipat Estatu Batuetan izan zuen arrakasta, baina Euskal Herrira ere iritsi zen, eta esate baterako ETB-ko momentu mitikoa, joder txori bat, bain moduan ere virala egin zen. Baina, esan bezala, batipat, ingelesezko bideoak kontsumitzen nituen nik behintzat, eta, hor sortu ziren lehenengo influencerrak, eta, jarraitzen genuen jende dexente. Nik gogoan dut unibertsitateko lehen urtean bidaitxungo hartzen nuen lehiora joteko eta herrikide batekin komentatzen genituen elkarrekin bainak.
Eta bai, bain aplikazioak bizitza nahiko motxa izan zuen, ze Twitterrek erosi zuen, eta, gero aplikazioa eten. Orduan, hor bazegoen beste aplikazio bat, bideo motzena, Musikali, gero eta ospe gehiago zaukana, eta azkenean, Musikalik izen aldatu, TikTok bilakatu, eta uste dut nire belaunaldiko jende askok jozuela TikToka, bainen bizitakoa bilatzeko. Eta horrexegatik nioen nostalgia, ze bilatzen genuen baineko esperientzia beste aplikazio batean, eta jakina, ez genuen lortu, ze TikTok ez da bain, ez da izango, eta ezin du izan. Enez bakarra esaten duen agenda askori irakurri diot internet asko aldatu dela. Eta ze zentzutan, lehen esango nuke, eta ez dut erori nahi idealizazioan edo gehiagizko nostalgian, baina esango nuke lehen internet askoz kolaboratiboagoa zela. Kolaboratiboagoa zela. Bastakit, zeo zer behartzen nula, zegoen erantzuna foro batean, edo nahi zenun informazioa gauza zehatz bati, eta zegoen pertsona baten bloga horri buruz hitz egiten, eta informazioa doainik partekatzen. Azkenean, bakoitzak bere frikitasunatik eta bere zaletasunatik egiten zuen ekarpen komunitarioa zen, ez? Esate baterako gogoan dut, eta oso oroitzapen polita dut, nik parte hartzen nuela foro batean, interneteko foro batean, mi @espazioan, ez dakit oraindik ere existitzen den, ez dakit ezagutzen duzuen, baina bertan bazegoen Animal Crossingi buruzko blog bat, foro bat, eta ni DS Nintendoan jolasten nintzen Animal Crossing Wild World jokoan, eta foroan parte hartzen nuen, bertan deskubritzen genituen gauzak partekatzen genituen, elkarren herria bisitatzen genuen, elkarri lagundu, eta komunitate oso polita sortu zen, eta oso oroitzapen politak ditut. Baina hori momentu batean amaitu zen, eta internet juntzan oso azkar aldatzen, ez? Ia da internet kapitalismoan bertan sortu zela, gauza guztiak bezala, eta ez dut zalantzan jartzen hasieran ere, helburu kapitalistak izango zuenik. Baina, gaur egun kapitalismoak irentsi du internet, postkapitalismoak irentsi du kapitalismoak irentsitako internet, eta orain dakagu zaborrez betetako espazio bat. Esate baterako, gaur egun bilatzen baldin badut informazioa bideojoko baten inguruan, zea topatuko dut, artikulu bera, 5 webgune ezberdinetan, bera ez da bera, baina oso berdintxua bai. Lehenengo 5 paragrafoak zaborra izango dira, ez dute informaziorik izango, ematen du bot batek sortu duela, eta seguraski bot batek sortu du, eta YouTubeen zenbat eduki egongo da botek sortuta. Edo gaur egun adimen artifizialarekin are erresago, ez? Adimen artifizialak sortutako webguneak, artikuluak, bideoak, zaborrez beteta dago. Zenbat web horrik eskatzen digutea pagatzeko cookieak ez onartzeko, zenbat webgunek eskatzen digute ordaintzeko, bertan sartzeko, edukiak kontsumitzeko. Internet bilakatu da meategi bat, gure datuak minatzeko eta horiek saltzeko, gu produktu bilakatzeko. Eta azkenean, erakusleio bat bihurtu da, erakusleio bat produktuentzako. Eta guztiz enfokatuta horretara, produktuak, salmenta, irabazi, individualismotik, sare sozialek ere hartu dute espazio handia, eta ez dira, iraganeko sare sozialak bezala. Eta orduan, internet zeharo aldatu da, eta oroitzen dugun internet ez da itzuliko. Sentitzen dut, eta gure nostalgiak joko digu, fuerte, baina ez da bueltatuko, ez? Demagun Microsoftek sortzen duela Messengerren kopia. Ez da berdina izango, sentitzen dut. Alde batetik, denborak beti eragiten duelako, eta nolabait garai zaharrak idealizatzen ditugulako, ez? Baina bestetik, Messenger hura gaur egun oso ezberdina izango litzateke. Adibidez, izango luke chatbot bat integratuta, adimen artifizialarekin, izango luke publizitatea, izango luke ez dakitzen bat estrategia gure datuak lapurtzeko, minatzeko, lapurtzeko ez, guk geuk baimen emango genioke, ez?
Eta, bueno, zeharo ezberdina izango litzateke eta aparte, gure bizimodua bera ere aldatu dela, ze kapitalismoak ez du irentsi bakarrik internet, edo kapitalismoak ez du bere burua irentsi bakarrik interneten, baizik eta gure bizimoduan, zeharo gero eta individualistagoak gera, eta gero eta, bueno, ez dakit, ez dut ezkorra izan nahi. Eta hitz egiten dut asko postkapitalismoari buruz, ze nire ustez, kapitalismoa guztiz hilda dago. Kontua da, postkapitalismo hau okerragoa den, edo bea, nire ustez okerragoa da. Izan daiteke, badakagula aukera, ez? Orain alternatiba bat eraikitzeko, eta interneten bertan ere alternatibak egon badaude. Ez dut esan nahi internet guztia zaborra denik. Alternatibak badaude. Egongo da blogen bat hor solte, edo hor fororen bat, edo Fedibertsoa bezalako proiektuak, ez? Eta agian bideo hau alternatiba horietako batean ikusten nahi zarete, ez? Peertuben eta ez YouTubeen postuko ninduke pilo bat, baina, bueno, alternatiba horiek dira nolabait, nola esan, arnasguneak bezala. Arnasguneak oso ondo daude, bale? Oihartzunea jo naiteke eta bertan euskaraz bizi, baina Euskal Herriko zonalde gehienetan ezin dut. Alternatibakin antzeko zerbait gertatzen zait oso ondo daude, bai, adibidez Mastodon superguai dago, komunitate bat badago hor, euskalduna gainera eta nahiko sanoa. Baina ez da Twitter, eta ez dut esan nahi gaur egungo Twitter, hori zaborra da, horregatik nago Twitterren ja. Ez da nik gogoratzen duten Twitter, nostalgiaz beteriko Twitter hori. Ze nik gogoan dut, 2012ko Twitterra bertan egindako harremanak, egindako lagunak, hori ez da bueltatuko, eta hori onartu behar dugu. Alde batetik eta bestetik, Mastodon ondo dago, baina ez dago sozializatuta. Peertube ondo dago, baina ez dago sozializatuta, eta bideo hau izan daiteke forma bat sozializatzeko, ez? Alternatiba horiek existitzen direla. Fedibertsoa bera, ez? Eta gainera filosofikoki oso alternatiba erakargarria egiten zait, bat egiten dut ideologikoki, baina iruditzen zait mundu paralelo bat, eta gainerako internetakin konexiorik ez dakan mundua. Eta ez da inoren errua. Uste dut dinamika zehatz batzuetan murgildurik gaudela eta oso zaila da horri buelta ematea. Hori bai, alternatibak eraikitzearen alde, alternatiba horiek babestearen alde, eta parte hartuko dut aktiboki eta babestuko ditut, eta era berean kapitalismoarekin, ez? Kapitalismoa hilda dagoen edo hiltzear dagoen honetan alternatibak eraikitzearen alde eta alternatiba komunitarioak noski. Baina, bueno, pixkat horrela sentitzen dut, ez? Arnasguneak bezala. Oso guai, baina lau friki gara, eta hau pagu. Alternatiba horien bestaldean, dakagu oso internet toksikoa, gero eta individualistagoa, gero eta bortitzagoa, adibidez ni beldurtzen nao zenbat gorroto diskurtso entzun daitezken TikToken, esate baterako, gainera diskurtso xenofoboak euskaraz, ez? Zenbat kontu sortu diran Euskal Herria defendatzeko, pixkat oso trompista dena, ez dakit. Beldurtzen nau, individualismoak eta postkapitalismoak nora garamatzaten, kasu honetan, eta bueno, hortxe, nik bideo egin dut, eta zuek bideo honekin egin nahi dezutena. Eman zuen iritziak, sortu eztabaidak, eta sortzen badituzu eztabaidak, ez sortu Twitterren, sortu Mastodonen, ez sortu YouTubeen, bideo YouTubeen ikusten ari bazara, jun Peertubera, esteka izango duzu deskribapenean, jun Peertubera eta komentatu hor. Behintzat, zeo zer egin baldin badezakegu. Arratsaldeon, dagoeneko 21 egun eman ditut TikTokik gabe, eta, bueno, gaur 22. eguna da, eta oraindik ez dut instalatu. Ez dakit instalatuko dudan berriro ala ez, baina hortan pentsatzen jarri baino lehen partekatu nahi dut zuekin egunotan ateratako ondorioak eta nabaritutako aldaketak. Duela 3 aste pasatxo edo, zuentzat izango, 21 minutu, komentatu nizuen lotxatzen zidala zenbat denbora ematen nuen mugikorraren aurrean, eta, bueno, hori neurtu daiteke telefonoak estatistikak baditu, eta esan nizuen bataz beste, duela 4 aste, 6 ordu eta 16 minutu eman nituela. Bueno, hemen ditut datuak, aste hauetako datuak, txuleta daukat noskitze, orain ezin dut mobilan behiratu, baina
Duela 3 aste, 3 ordu eta 53 minutu eman nituen, aldaketa nabarmena. Duela 2 aste, 3 ordu eta minutu bat, eta aurreko astean, gaur astrena delako, 2 ordu eta 57 minutu. Aldaketa egon badago, ez? Bataz beste 6 ordutatik 3 ordutara pasa naiz. Ez da gutxi. Baina, adi, sozialean duela 4 aste guztira, aste osoan, 24 ordu eman nituen. Sozialean esan nahi du, berez da, TikTok, YouTube, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp, hemen ez da sartzen laneko WhatsAppa, baina bai laneko Instagrama eta baina, beste ikabe. 24 ordu, aste osoan. Duela 3 aste, 8 ordu eta 57 minutu, duela 2 aste, 6 ordu eta 20 minutu, eta aurreko astean 7 ordu eta 14 minutu. Horrek zer esan nahi du? Juntatzen baitugu 3 aste hauetan emandako denbora sare sozialetan edo, dia 22 ordu eta 71 minutu. Hau da, duela 4 aste, aste bakar batean baino gutxiago. Uste dut aldaketa nabaritzen dela. Hontan kontuan hartu behar dugu, TikTok ez dela erabili, baina, oro har erabaki nuela, oean adibidez, mugikorra ez erabiltzea. Horrek zer esan nahi du, YouTube ikusi egin dut, baina ordenagailuan eta ez mobilean. Edo Netflix adibidez, pelikula batzuk ikusi izan ditut, edo serie bat inkluso, baina ezberdintasuna dago, nire ustez, Netflixen edo YouTubeen eta berriro ordenagailuan eta ez oean, nik neuk aukeratzen detelako zer ikusi. Eta da, benetan asetzen nauen edukia. Kontrara, oean natzalarik, TikTok ikustea algoritmoak esaten dit zer ikusi. Eta, besteik gabe, ikusten dugu ikusteagatik. Edo, YouTuberen algoritmoak ere esaten dit zer ikusi. Horregatik desberdin dut, niretzako oso desberdina da oean YouTube ikustea edo ordenagailuan. Ze ordenagailuan da konstienteki, hau ikusi nahi dut, bideo hau japonirari buruz, bideo hau ez dakize hizkuntzari buruz, bideo hau dena delakoari buruz. Baina, konstienteki momentu batean bilatzen dut deskonektatzea, baina nik erabakitzen dut zer ikusi. Ordea, oean, ja oean nago, mobila daukat aurrean, guazen, ea zer dagoen YouTubeen, ea zer dagoen YouTubeen, ea zer dagoen YouTubeen, a ber, ez dakit zer ikusi, itxoin manua TikToka, oso ondo, venga, ea zer dagoen YouTubeen, bukle horretan sartzen gara, ni behintzat sartzen nintzen. Orduan, datuak, ez dakit, ere laneko gauzak sartzen dira erabilera horretan, ez? Baina, datuak hortxe daude eta interpretazio ugari egin litezke, baina, aldea egon badago. Eta zer egin dut denbora horretan? Komentatu dizut pelikulak ikusi, seriak ikusi, irakurri dut, eta lo egin dut atipat oheratu naiz lehenago. Zer gertatzen zen lehen? Iristen nintzen etxera lanetik, afaltzen nuen, eta ez zaten nintzen nuian, mobilarekin, hola, ordu bat arte, ordu bat erdiak batzutan. Orain ordea, batzutan 11etan, beste batzutan 11:30 ja, oean nago eta mobilik gabe. Horrek esan nahi du, oean nagola lo egiteko. Eta gero, goizetan TikTok erabiltzen ez detenez, konturatu naiz, prestatzeko ez detela behar hainbeste denbora, edo pentsatzen nuen bezain beste denbora. Orduan, oheratzen naiz lehenago, esnatzen naiz lehenago joten naiz lanera, eta lasaiago ibiltzen naiz egunean zehar irakurtzeko, japoniera ikasteko edo dena delakoa egiteko. Beraz, gehiago deskantsatzen dut, hobeto kontrolatzen dut zertan erabiltzen duten nire denbora, eta, ikusi duzue, ez dut beste denbora galtzen mobilarekin, eta ez dut TikToken falta sentitzen. Ez dakit instalatuko dudan berriro pena ematen dit, ze azkenean, TikToken nahiko biralein nintzen, ez, gogoan dut pandemia garaian bideoak igotzen itunean jasotzen dituen iruzkinak, lehenengo kontua da euskaraz bideoak igotzen dituenean nintzen lehenengoa, baina, pertsona horrentzat bai, ez, edo egindako elkarrizketak, egindako, bizitako esperientziak ezagututako jendea, baina egia da TikTok oso sare sozial toksikoa iruditzen zaidala eta gainera nire denbora jaten du.
Nolabait, oain arte justifikatu dut TikToken egotea, esan da gorroto diskurtso asko dagoela, ikuspegi espainol handia dagoela TikToken, eta nolabait guk ere txertatu behar dugula gure diskurtsoa bertan, ez? Txertatu behar dugula pedagogia independentista, pedagogia euskalduna, pedagogia ezkertiarra, baina, klaro, igual ja beste pertsona batzuei dagokiez, erretzen ninduen, ez? Pena ematen dit, erabakitzen badut berriro ez deskargatzea, behintzat deskargatuko dut, ironikoa baldin bada ere, baina, bideo bat grabatzeko eta esateko banoala. Virtuben gustora nago, Virtuben eta YouTubeen, hemen jarrituko dut, baina hoixe, TikTokekoa esango nuke ez dudala berriro instalatuko. Eta hemendik aurrera saiatuko naiz mugikorraren erabilera kontzienteki mugatzen. Horrek ez du esan nahi, momenturen batean egon nahi badut ohean botata eta ordu bete egon YouTube ikusten, batzutan horrelakoak behar ditugu. Eta ez da zer gertatzen. Baina bai, kontzienteki nire eguneko orduak hobeto kontrolatzeko eta hobeto aprobetxatzeko nik nahi dudan bezala. Egunotan pianoa ere ikasi dut, asko ikasi dut, gauza asko egin ditut, egia esan, eta horrekin pozik. Ez dugu zertan 24 orduz produktiboak izan, eta mesedez ez. Produktiboak esan nahi dut kapitalismoaren ikuspegitik, ez? Beti gurekiko produktiboak izatea beti ondo dago, eta gurekiko produktiboak izatea igual da atxeden hartzea hartu behar dugunean, edo irakurtzea deskonektatzeko, edo ez dakit igerilekura joan, pixkat jarduera fisikoa egiteko eta tentsioa askatzeko, estresa askatzeko, edo izan daiteke ordu betez sofan etzan dagotea hola ezerin gabe, izan telebista ikusten, izan bideo bat ikusten, izan podcast bat entzuten berdin zait. Edo ezer egiten, egonean, ordu bete. Batzutan behar dugu, noizbait, komentatu izan dut lagunekin, igerilekura joan naiz eta igirigin ondoren, gehatu naiz ordu erdi flotatzen. Eta batzutan behar ditugu horrelako momentuak, eta ondo dago, ez dugu zertan egun osoa gauzak egiten, guretzat, bestentzatez, batzutan ondo dago ezer ez egitea. Baina behintzat, gustatuko litzaidake, dakagun denbora hori hobeto kontrolatzea, eta uste dut TikTok ezabatzeak lagundu diala, beraz. Eta hauxe da nire bideoa, ez dakit, egia da normalean baino pixka bat luzeagoa izan dela, baina espero dut hala eta guztiz ere disfrutatu izana, eta zer pentsatua eman izana. Gero, zuek horrelako esperimenturik egiten badezue, edo asteburu bat mugikorrik gabe edo partekatu eta ea elkarrengandik ikasten dugun bai. Zaindu eta hori, gogoratu, ez izan produktiboak. Ez pentsat. Ulertu zuen.